Eixo, zemun zeate, ondo espero dut. Eskatu diate aurkestea datorren urterako daukazuen hautazkoetako bat. Kultura klasikoa deritzuna, bai? Hortxe garri zuet. Nork hartu dezake, nork hartu beharko luke olako ikasgai bat? Kultura gustoko baizuen, historia gustoko baizuen, pentsatzea eta pentsatzea modu kritiko batean gustoko baizuen, hau da zuen ikasgaia. Nire iritziz oso ikasgai politia, olako gauzak gustoko baitzu zuen. Bai? Bestela ez baizu olako gustoko, pues garbi dago ez, baina gustoko bali badazue pentsatzea pixka sakontasunez, historia, gizakia nola moldatu dan historian zehar, eta elementu guztiek, gure kultura, artea gauza horiek, hau izan daiteke zuen ikasgaia, bai? Bazen pixkanaka, ze lau gai orokorrean handi ikusiko lirateke datorren ikasturtean. Alde batetik, hau, aintzinate klasikoa, zer da aintzinate klasikoa? Bi zibilizazio importante, Grezia eta Roma. Zagutze dituzue, zemintzat lehenengo batxiruan aipatuko zituzten, bai? Bertako zibilizazioak, nolakoak izan ziren, nola iristen ziren halako garapena izatera, ze ondare kultural utzi dute gerora Europan eta kasi mundu osoan zabaltzeko beraien oinarrizko planteamendu kulturalak. Garrantzitsua da, gure izaera, gure pentsatzeko modua, harreman handia daka zibilizazio hauen pentsamenduarekin. Beraz, interesgarria gaur egun ere ondo pentsatu nahi duen arentzat. Bigarrena, honekin batea beraintzat oso importanteak dira, eta guretzat ere badira elementu oso ezberdinak badaude ere alderdi batzuetan. Beraien mitoak, guztiok ditugu, zibilizazio guztiak dute mitoak, eta erlijioa. Ezagutzen dituzue Zeus, Apollo, Medusa, Minotauroa, elementu guztiek, zer esan nahi dute, zergatik erabiltzen dituzte elementu horiek, ulertzea elementu horiek, bere garaian eta gaur. Saiatuko beharko ginateke alako ikasgai batean, beti harremantzen iragana gaur egungo gizartearekin, pentsamenduarekin eta sakontasun handienean sartzen den pentsamendu mota hori bilakatzen da filosofia, arrazoiaren erabilpena. Ez bakarrik mitoa, gehiago dela intuizioa, baizik eta pentsamendu filosofikoa, arrazionala, zergatik pentsatu, nola pentsatu, nola ulertu mundua, nola ulertu pertsona, gizakiak, zer da maitasuna, zer da errealitatea, zer da inteligentzia artifiziala eta nola sortzen den, esan genuke gaur egun, lehenengo pentsalari mega potenteak sortzen dira Grezia. Beraz, pixkat ikustea beren pentsamendua, usuazaletik, eta hortik pentsatzea guk ere zertxo baita. Eta azkenik, gustoko baizue artea, gustoko bali baizue literatura, gustoko baituzue novelak edo telebista, pelikulak eta kontatzea gauzak edo ikustea beste batzu nola kontatzen duten, hauek, grekoak bereziki, baina erromatarrak ere bai, dira lehenengo pentsalari, lehenengo kontalari potenteak. Gaur egun oraindik erabiltzen ditugun, beraiek erabiltzen zituzten kontatzeko modu batzuk, bai? Eta artean ez dizuet ez dere esaten, bai? Egun bazarete Roman edo Grezian, edo Italian edo Grezian, bakizue, bai? Inkluso gaur egun oraindik erabiltzen ditugula beraien artelana kopiatzeko, bai? Guzti hontaz doa kultura klasikoko ikasgai hautazko hau. Nik uste izan daitekela oso ikasgai interesgarria, oso ikasgai politia, bai? Eta, laburbildu zor jarri izuet, aintzinako handitasuna, oso handiak izan baitziren, bai? Mitoak, jakinduriak, bai? Bilakatu daitezkenak, zuek, etorkizuneko heroi batzuk, heroi mitologiko batzuk, bai? Murgildu zaitezkete, ikasi, iraganeko sustraioietan, eta moldatu gaur egungo oraina. Pentsatu gaurkoa, pentsatu zuen etorkizunea, beraiek emandako irizpide haietatik edo. Interesgarria, nik uste berriz diot, kultura edo gai interesgarria izan daitekela. Ezin dizuedana esan da nola landuko den, ze ez dakigu nork emango duen, izan naitekeenik, edo izan ditizke beste irakasle batzuk eskolan baditugunak, bageranak, gizarte, historia, filosofia, alako kontutan aritzen garenak. Eta beraz, nola pertsona horrek hartuko duen guzti hau eta bere erara, bere estilora eta bere jardueretara moldatuko duen,
Ba, ezin dizuet argitu, nola landuko den. Nik uste lan politiak, irakurketa ederrak, serien bat, pelikularen bat ikusteko aukerar egon daitekela, lan politiak esan dizuete egiteko moduak egongo direla, proiektuak ere bai, eta segurazki, ikasteko zati bat ere egongo dela. Hoxe ba, edozin zalantza galdera edo alakorik bali makazue, zuen esanetara nakazue. Eta tutorek nahi bali dute, klasetik pasako naiz. Gauza berri hau edo, ikasgai berri hau edo esplikatzera. Hoxe ba, sondo izan, mila esker eta beste bat arte.